gasa eta karbono dioxidoa. Globulo gorriak oxigenoa garraiatzen dute eta kolore gorria ematen diote. Globulo zuriak infekzioetatik babesten dute gure gorputza. Plaketa. Zelula zatiak dira eta zauriak ixten dituzten horietatik isurtzen daude. Odol tutu modukoak dira eta odola tutu horietan zehar ibiltzen da. Arteria. Odola bihotzetik organetara eramaten dute hodiak dira. Zaina. Odola organetatik bihotzera eramaten dute hodiak dira. Arteriak hori meheagoak dira. Kapila. Odola organoetan barrena garraiatzen dute. Hodiak gero eta meheagoak adarkatzen dira. Arteriak eta zaina. Eta odola kapilarrak eratzen dira horiek. Bihotza organo behartsua da. Etengabe taupadakarira odola gorputz osoan heltzeko. Kasa torasikoan dago, bi biriken artean. Bihotza bitan banatuta dago. Aurikulua eta ventrikulua. Zainak aurikulutik iristen dira eta ventrikulutik ateratzen dira. Aurikulua eta ventrikulua balbula baten bidez komunikatzen dira. Balbula hori esker aurikulutik ventrikuluetara iristen dira. Biriketako zirkulazioa. Biriketako zirkulazioa odola bihotzetan eta biriken artean egiten duen zirkuitua da. Biriketako zirkulazioa trukean gertatzen da. Biriketan egiten da hain zuzen ere odola karbono dioxidoa kanporatzen du eta oxigenoa hartzen du. Gero gorputz osora banatzen du zirkuitua orokorrean barrena. Odolaren zirkulazioa. Odol horiek zirkuitu itxi bat egiten dute eta zirkuitu horretan odola dabil. Sistolea deritzo uzkurtura mugimenduari eta diastolea zabalkuntza dilatazioa. Bi mugimendu horiei esker bihotza gorputz osora eramaten du odola. Zirkulazioa deritzo odola gorputzean egiten duen ibilbide hori. Biriketako zirkulazioa eta zirkulazio orokorrak osatzen dute. Zirkulazio orokorra. Zirkulazio orokorra esaten zaio odolaren biriketara ez ezik gorputzeko beste tokietara egiten duen ibilbideari. Ibilbideari horretan odolak oxigenoa eramaten du zelula guztietara eta zeluletan sortzen den karbono dioxidoa kanporatzen du. Zirkulazio aparatuaren gaixotasuna. Zirkulazio aparatuaren gaixotasunen artean aipatzekoak dira arteriosklerosia eta miokardioko infartua. Arteriosklerosiaren eraginez arteriak gogortu egiten dira. Arteriaren barruan gantza metatzean gertatzen da. Organotara sartzen den organo horrek ezin duelako jaso beharreko oxigenoa eta mantendu dira. Miokardioko infartua. Bihotz arteriaren bidez oxigenoa eta mantendu gaia jasotzen ditu. Baina arteriaren bat estutu eta odola igarotzen baldin bada, infartuak gertatzen dira. Infartuak larriak edo arginak izan daitezke. Zirkulazioa aparatua prozesua. Lehenengo mantengugaiak eta oxigenoa odolarekin nahasten da eta kanetatik joaten da. Bihotza etengabe mugitzen da. Odola leku guztietara heltzeko eta beti berdina egiten